Kaixo? Zer moduz? Apa. Lanian edo, solasean edo zertan? Kontu esaten. Kontu esaten, kaixo. Kaixo. Sondo. Hauza da, guk bertzotan ez dakigu, ez dakigu iperri ere, baina magiarekin edo metodo bat sortu dugu. Ez dakigu bendik larrondo ateratzen den edo, baina metodo bat ateratzen dugu. Gauza da, guk kartetan idazten dugu bertso zatiak eta abesti zatiak, gero horrek aleatorioki ateratzen dugu, atera eta abestu egiten dugu eta ia ze ateratzen da. Normalean ez dira oso bertso politak ateratzen, hori egia da, Ia da, bat dibiaz, rima ez da respetatzen. Neurria ez da oso zehatza. Eta ja, bueno, doinu bai ni te cuento, osea que... Bueno. Baina hemen idatzitu, begira. Hemen dago... zein dago? Aurran umetxo bat. Bai, Ezagutzen. Bai, Eta, bueno, hemen 14 jokoan, edo mendi tontor gainean, ikusi mendizaleak, ez dira, bueno, hau da, soy minero. Bueno, hori ez dela, hori hobeto ez. Hori da. Bueno, hemen beste gauza igo behar dugu hori mendizaleak, ezta? Gure peleko hartzaina, zuen antxen ikusi nuen... Bueno, pilo bat, ezta? Egingo duguna da aleatorioki hartu. Orduen, nik egingo dana lehenengo aterako bat eta hori izango da amaiera moduen, ezta? Horren adibidez emetik, hauze bera, uste dut ondo atzen dela, bale? Eta hemendik hartuko duzu bat, ukitu bat. Hau, bale, eta hau zure txatez begiratu oraindik, Eta beste bat, ukitu bat, hartzuna, bai, hau. Eta utzi hor. Kasuen laia baita ere, ikutu bat ikutu, lehenengoa, bueno, bale, hortxe. Orduan, ikusiko dugu begiratu barik, Horrela, jarriko duzu, azkenengoa izan da, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Egin barra zuena da, lehenengo nahi, zuk hartuko duzu, Irakurri eta abestu. eta bestu orain. Honi dagokion kantua. Parte hori. Maritxu nora zoaz. Hartu eta bestu. Eder galantori. Hartu eta bestu. Iturrira Bartolon. Eta guzti batera, Nahi baduzu etorri. Ez da sistema txarra, ondo, atera, ezta? Baten platu behar dugu hau. Bai, hori da, guretzat. Eskerrak soy minero kendu duzu, zeatea bat Hau ez kopiatu, gure metodoa da. Pentsatu.